Arratsaldeon. Bai. Lehenik eta behin gai horrenean aldaketatxo bat egitea proposatzen dugu. Batetan, adierazpen instituzional bati dagokionean, polizia laguntzateke puntu bat, eta bestea patronatuko udal ordezkarien izendapena. Ados baldin bazara, zer? Eta hirugarrena eguneko zentuko presidenta bautza fiskaletan onartzen. Orduan, iradokizunik ez baldin badago, ondoren erabakitzea, buskatzea eta erabakitzea izan zen. Ados gaude? Bai. Lehendabiziko puntua aurreko bilkurei dagozkien akten zirmorroa onartzea alaba dagokio. Gaurkoan bi akta ditugu, batetik pasaden osoko bilkurako akta, eta bigarrenik hauteskunde plenotakoa pixkat maietan nortzuk egozian erabakiko zana. Orduan, hemen bai, zatea irabakizunik hotelagoan, kartelik. Ez? Bai? Aquí en juegos y preguntas, se hace mención a yo solicitud de información sobre el estado del TS, pero no hay respuesta. Y la siguiente pregunta también se dio la pregunta, pero no aparece tu respuesta. Entonces, pues, supertecla, que la respuesta está ahí en vídeo, pero sería bueno que la respuesta costara de leer. Vale, está. Sí. Se ha llamado la base, ¿no? ¿Eh? A veces es la base. ¿Es la base? O sea, está la máxima. Baina, zuz esatezu. Une hartakoa. Hau da, esan nua da, eta ezerekin bilera iteraia da, batzen ari garela eta bat. Bai, hori da. Eta bestarekin bai, gobernu zeratzen dute erantzun nola ditenen. Informazioa zegoela, nire eta zendekin da kamakak egitera, eta bat. Besterik? Bigarren puntua alkatearen dekretuen kontrolari dagokiona da. Hemen, gero besterik baldin badago, edo elkarpegituro iradokizunik baldin badago, aipatzea, baino bi kontu daude. Batetik, 282garrena anulakointzan gauza bat etzalako zuzena, ostaleko obra baten aria, eta ondoren 280ean berriro berdina da. 282 anulatu iten da, eta 280garrena da berdina. Eta gero bestea, eta hau bai da garrantzitsuena edo, berez udal langile batek eskatuzun bere euskera maila hobetzeko kurtso batera jutea, berez onartu zitzaion, prozedura guztia irikiren duen, dekretua sinatu eta onartu genuen, baino azkenean aldaketa batzuk egon dira interesdunak eskatua, orduan hori bertan geratzea informatu deko. Ados? Bai? Bai, hau esan. Zertu zuen, Vatikan. Hori da, hori izan, artxiborako. Bai, hilerriko horren dokumentazioa eta artxiboko lan horiek egiteko, hilabete uste, kontratatu da, eta justo mertxeren ondua da guztia izan. Bai, eta gizatzen zuen.
laguntza bat bitartezan langile bat jartzea justo proiektu hori dagokion dokumentazioa digitalizatzeko eta material hori eskura egon zegin eta eskaintza jatu zitzaigun eta aldatu egin. Bai. Hortaz, hirugarren puntura goaz, hondartzetako sorospen zerbitzuak Gipuzkoako Foru Aldundiak kudeatzeko eskatzeko EH Bilduk egiten du mozioa. Jarraian itziarekin irakurriko dizue. Hondartzetako sorospen zerbitzuak Gipuzkoako Foru Aldundian kudeatzea eskatzeko mozioa. Jakina da Gipuzkoako hondartzetako sorospen zerbitzuak beste zenbait zerbitzurekin batera udalek ematen eta ordaintzen dituztela. Udalek finantzatzen dute gehien bat, hondartzak egoera eta baldintza egokietan egotea. Erabiltzaile gehienak udalerrikoak ez badira ere, maiz izaten baitira Euskal Herrikoak edo atzerritarrak. Herri horietako asko gainera txikiak dira, aurrekontu zein diru iturri mugatuak dituzte eta hondartzen mantenuak gastu handia suposatzen die biztanleko. Jakina da gainera sorospen zerbitzu horietan lanean ari diren langileen lan baldintzak ez direla berdinak herriz herri, eta ez dutela beti lanaren duintasunik bermatzen. Egoera hori aintzat hartuta, ondorengo mozioa aurkezten dugu udalbatzarrak aztertu eta hala badagokio onartu dezan. Lehenengoa, Debako udalak dei egiten dio Gipuzkoako Foru Aldundiari hondartzetako sorospen zerbitzuak kudeatzen dugun udalokin elkarlanean beharrezko kudeaketa egin dezala. Gipuzkoako hondartzetako sorospen zerbitzuak Aldundiak kudea dezan. Bigarrena, Debako udalak dei egiten dio Gipuzkoako Foru Aldundiari hondartzen sorospen zerbitzua udalek kudeatzen duten bitartean dirulaguntza lerro bat ireki dezala horien ehuneko finantziazioan laguntzeko. Hirugarrena, Debako udalak dei egiten dio Gipuzkoako Foru Aldundiari Gipuzkoako hondartzetako sorospen zerbitzua kudeatzeko behar diren kontratu edo hitzarmenetan 11/2014 foru araua ezartzeko. Horren bidez, foru sektore publikoko kontratazioan erosketa publiko sozialki arduratsuari buruzko kontratu klausulak berma ditzan. Eta laugarrena, Gipuzkoako udalak mozio honen berri emango die Gipuzkoako Foru Aldundiari eta Gipuzkoako Batzar Nagusi. Onartuko dugu, baina sorpresa da, zerrekin ematen zuen komunitatea portavozean mozio honen bat egiten badugu eta nahi badugu iten onartzean eraman komisio berdinean trautema izan, baina onartuko dugu. Eta gara sorpresa komisio eta Bueno, pues nosotros nos vamos a abstener un poco en la línea de lo que dice Pedro, porque tampoco teníamos noticias de que se iba a proponer esta moción, tampoco vamos a entender, pero sí entendemos que una medida de este tipo sería muy interesante que fuera un acuerdo global de municipios de costa que se acogen a este servicio de socorrismo, ¿no? Moverlo a nivel municipal para tener más presión y no sé si la moción es la mejor manera de hacerlo. Entonces, por estos motivos creo que vamos a abstener. Bisa justifikatzea gaia, batetik elkarlanean eta elkarrekin egitearekin erabat ados. Batetik eta pixkat bi alderdi erantzun da, jakinarazpena denbora margen handiagoak egiten ditugun ez deialdiak, bertan zegoen, eta iruditze zait ere, ez eta ondo dago gaur bertan komunikatzea, margen gehiagorekin nola biltzeko aukera ere izan dugun, guk ere eskatuko genuke, ez eta badakin gu gobernua dela, notifikatu ezkero, guretzako ere errezagoa dela, besteak beste, hau mozio soil bat da, eta nahiz eta borondate bat erakutsi aldun, ikusten duguna da, horretarako edo horrekarpenak egiteko aukera balego guera bat irekia gaudela. Kontua da orain arte ez dela egin eta pixkat Bizkaiko ereduari jarraiki eta Aldundiak Bizkaian egiten duen ereduari jarraiki hemen antzeko proposamen bat egitea zegoela, udan zehar egontzian zurrundu ezberdinak kostaldeko herrietan
zeuden gatazkengatikan, horrek suposatzen zuen kostuagatikan, kudeaketa eskasagatikan, deban ere eukigin ditu gure arazoak guzti hori lotzeko, orduan zalantzari gabe, arrazoi guztia ematen dizut, hau da asko zobea elkarrekin egiten baldin bada, bat udal talde guztiekin, eta zer esanik ez kostaldeko guztiekin. Betxo, harremanetan badaude, eta gure asmoa litzateke udal gehienek, eta nik uste ez dakit ze udalek kontrakoa esango lioken sorospen zerbitzua aldundiak ezartzeari. Orduan, horixe. Azalpen horixe da. Hortaz, bozkatu ingo dugu. Aldeko bozkak. Abstentzioak. Laugarren puntua lehen zenbaki du kreditu aldaketa hartu eskolari dagokionean. Hau, ogasuneko batzordean aipatu genuen eta azkenean da hartu eskolako azkeneko kreditu aldaketa eta honekin ja finifikatzen da. Aipatu genuen ogasuneko batzordean eta hori aparteko guztidadia €90.000, ez da, ja honekin ja pentsatzen duen indemnizazioekin eta bakoitzak zara, baina honekin ja fungidatza duena bozkatu ingarro eta. Likidazioaren aldeko bozkak. Hor batez. Bosgarren puntua 2008ko ordenantza fiskali lotu da. Bai, zira. Ordenantza fiskaletan oroar ez da egon aparteko aldaketarik, nabarmenena eta igual goz kontra hartu dugun erabakia guraletik eta proposatu duguna izan da mankomunitatean jaso dugulako kale garbiketan zergen, egoera bat egon dudala eta kale barkatuta zabalurketan ari bai. Totalian, 3,3ko igoera bat izango da, eta orduan erabakisa izan da, basuren, zabalurketaren tasa ere, proportzioetan igotzea. Komunitatean hori jaso dugulako. Eta gero beste gainontzeko aldaketa txikia dira. Horra, ahondita txikitan horre 1,5 eta 1,5ko tasa bat horrendu behar izaten da, eta obra txikitan erabaki dugu gutxieneko bat jartzea €100 eta gero gainontzekoak dira horretan adibidez kontenedoren okupazioan fiskal behar dugu inguruko herritan eta deban ezaguarri antzekoa askan herritxetan jardun dugu behira eta kontenedoren okupazioa fiskal dugu berdin du inguruko herri txiki horiekin. Eta gero bai gehitu ditugunak izan dira berritxeak adibidez, aurtengo udan ireki da Danuateko aparkalekoa lehenengo aldiz, eta udan gure proposamena udaldetik amintzat izan da, udan
doainik izatea bertakoentzat, baina kanpotarrentzat edo eguneko 2,50 euroko, oza, 2 euroterdiko zerga presioa jartzea. Eta Miramarreko aparkalekua udan behintzat bertakoentzat izatea doainik bertako pegatinakin. Eta isunetan ere adibidez, kotako isunak, 60 euroko izaten da isuna, bi astetan horrentzona dezu 30 euro, baina anulazioa ere multana badago, eta anulazioa zaban 15 euroan. Orduan konturatu behar, anulazioa ordaintzia hobeto hartu zezala, egun osoko gota ordaintzia baino ondartzan adibidez. Orduan hori igo dugu 20 eurotan. Pixkat, trampa horrekin dezatzeko. Gero hori basuran aipatu detena, eta kiroldegian adibidez, Iñaki Gaina teknikarixak ere bidaldu zuen proposamen bat, azkeneko urtietan ez diala kiroldegiko prezioak igo, eta denetan prezio guztietan proposatzen zuen igoera bat, eta onartu duguna izan da bakarrikan urteko kuota hori 16 urtetik gorako eta seme-alabetako 2 horietan 5 euro igotzea. Eta gainentzekoak oraingoz mantentzea, eta eta gero beste bi berri sartu ditugunak izan dira Itziarko frontoian eta jendeak loiten dudan batez ere, jendeak gaztetxoak eta udan talde ezberdinak, eta kobratzen zaila euro bat, baina ez dauan ordenantza fiskaletan sartuta, hori sartu dugu, eta debakoan ere sartu dugu. Ez da agertzen dokumentu honetan, baina kondizioa pixka zan, erromesen betetzen danean edo, betetzen danean bakarrik erabilian izatea frontoia. Indegu azpan ez sartu, eta guain helburua da, datorren 2008ko lantzia ordenantza bat edo araudi bat, hori pixka gaz izateko gainez hartzeko bentzat egoera. Eta eguneko zentrotik ez genuen proposamenik jaso, Ogasunian ordenantza fiskala lan duen itunean, baina horreko hastean proposamen bat dian duzuten eta orduan lehen hogilenek aipatu duguna urgentziz hartzekoa zen eguneko zentroa. Horre egibilidea, eta hau aipatu duen tokiko gobernu batzordean, horre egibilidea, IPC-an negatiboa da, 0,48, minus 0,48, eta nahi horrendiak proposatu zuen eguneko 0,5 edo igotzia, baina prezio txikiak oso gutxi gotzen dira, orduan indegu molako aldaketa txiki bat, eta atzo komentatu duen gobernu batzordean, eta dira, kafia eta olakoak geanak eurotapiko 2 euro, hor ez dago igoerari, baina ja 10 euro bueltatikan gorakoetan, 5 edo 10 xentimo igotzen dira prezio batzuk, orduan dugu proposamen bat, eta haber hori honatzen da. Kalzakit, zuzaztu. Baina, zuzatzu, el punto de vista no es la reducción del importe de las subes en los consumidores. Vale. Esplikatu dut pixkat. Hasieran esan dut basura, eta bero ez nahizun ordenean. A ber, basuren, etxe bizitzen, landaremoan ez doan etxe bizitzen tasa, da lehen oipatu duten eguneko 3,11ko igoera aplikatu duguna. Eta gero, 2018ko ordenantzetan lehen baserrixek ez zuten tasarik ordaintzen basuran bilketagatik, eta jarri zan urtean 89 euroko zerga. Baina bere suposatzen zen, zerga hori jartzen zala, hobekuntzak egiteko kondizioakin edo. Baina nola behirikan ez da zeharik egin, hobekuntzarik egin, pentsatu dugu 60 eurora bajatzia hori, eta hobekuntzak egiten dianean, orduan aplikatzea, eta merezi edo da horrekin tasa. Hori da, eta baita ere kontutan ikuta azkenean baserritxetan, landa ere moan dauden kontenedoriak ez dira lanak. Adibidez, kartoian ez dago eta organikoan ere ez dago, plastikoa eta errepuxa. Eta kristalana ere leku jakinetan. Orduan, azkenean bestela ere bakua bazuten etxe bizitza baino, baina egitzen zego, zerbitzu hori hobetzen danean aplikatu horreko zerga badala. Ez aurretik aplikatu eta
eta hoxe. Beste lanekin daude ados, baina justo puntuetan eta ikusten dugu nagula diferentzia eta horrekin behar dugula basuran postean, baina ez igotzea, ez igotzea, ez betea ya da la gestión, si no le subimos lo que subimos a los demás, ya es reducir, pero no estamos de acuerdo en que se baje el concepto este. O sea, subir esa persona el 3%, el 3,7%. Subir pero mantener. Ya. Vale, o sea, aplicar el 3,7% en las viviendas, pero no en los caseros. Baina mantendu ez pasada duteko. Bai, bai. Argudioa azaldu eguna arrazoizkoa egin zaizue, ez esaten den pixkat hemen herri mailan pixkat baserrian dagona organikoa eta kartoiarena eta gero behigarena, uste baldin bezue pixkat nola banatuta dago, lastorin buruan, itziarren eta eta batez ere baserritan, errealitate hori kontuan eukita berez abiapuntua hori izan zen. Aparte, zalantzari gabe, inungo hobekuntzarik ez dara egon. Egia da, lego iguala, kontua da. Ikusita, herritar horiek, zaborei dagokionean, zerbitzuaren erdia dutela, eta normalian desplazatu inberdia da behaiek, hori mugitzeko, askaso askotan kotxean distantzia desent eta barba, iruditzen zitzaigun, ez da oso zentzuzko da. Igoera edo jetxiera bat kalkulatu aldala, esaten genuen gutxe gora bera erdia dala. Hau da, zerbitzuaren erdia ematen dala. Osa, berez da pixkat, horretik galdetzen dut, logikoa, iruditu zerbitzuzkoen, zentzuzkoa, hori horrela proposatzea. Hau da, ez da, inungo, ezer ez ordaintzea, ere iruditu zitzaigun, galdetu genunean, pasadan urtean onartu zada, lehen da bizikoz, 0 euro ordaintzea ez da kasentzurik. Zabor zerbitzua ere badagoelako, baino, beste etxe bizitza bat, darkan zerbitzu bat, horrena horari. Osea, oinarria gehien bat hori da. Pixkat kalkulu bat egitea. Bueno, nosotros estamos un poco más claros. Si nos choca, en la línea lo que dices tú, la tasa del año anterior era un 42% menor de los caseros que las viviendas. De alguna manera sí se compensaba pues ese servicio que es menor que en el entorno urbano, por ejemplo. Y bueno, pues atendernos a los criterios de equidad, yo creo que es importante que ese servicio tiene que tener un coste. No creemos que bajar un 40% ahora, en la propuesta de 2019, sea mantener esa equidad. Yo no lo veo proporcional, no lo vemos desde nuestro grupo. Sí que hay ciertas deficiencias en el servicio que habrá que resolver, pero es una deficiencia de las tasas, bajo nuestro punto de vista. Es un trabajo que corresponde hacer, pues la pelea diaria con la comunidad y conseguir esas mejoras. Pero terminando en municipios al lado, por ejemplo en Mutriku, la tasa de caserío son 174 euros y la de vivienda 229, o sea, es un 20% menos. Y aquí hemos partido de 42 y queremos bajar 40 más. Entonces, eso es lo que nos choca un poco. Y eso, en ese sentido, el resto de tasas de la verdad no tengo ningún problema, pero eso también nos ha hecho un poquito. Bueno, ikusita hortan ere ados zaudetela igual, guk ez badunako arazorik eta ona daitezen. Hori mantendu, 89 eta beste aldaketekin hori mantendu. Bai? Beti izaten horrekin behar dugula zerbitzu. Hori badakigu, baina hori ez dago gure esku. Gure esku dago eskatzea. Kontua da, ikusten dela mankomunidadearen zerbitzua dela zindan. Hala ere hortan ere gure ekarpentsua egin dugu mankomunidadean. Onartu lehizko, aldaketa hori onartu lehizko. Mantentzen da lehenkoa bezala, igo gabe 3,7 hori, eta horra, imaginatzen dut, aldeko buskarra. Aldeko buskarra? Hau batzez.
Seigarren puntua gizarte larrialdi egoerak hartatzeko harrera etxebizitza arautzen duen arau proposamena onartzea hala badagokio. Aritz. Bueno, hor, batzordean ere hitz egin zen, arautegia pixka bat aldatu zen hortekatzeko, ekarpenak egiteko, batzordean Pedrok egin zuen ekarpena, irizbidean bazegoen, orduan gaur izango zen onartzea arautegi hau, eta gero jala orduan burratze izango zen ja hitzarmena sinatzea jabearekin, eta erabiltzen hasi ahal izatea ahalik eta eskarra eta etxebizitza hori. Behar dago eta tramite administratiboa hartuko azkera egiten eta pixkat hori zen. Orduan onartzen bada, aldaketak dago, azkeneko proposatzen. Ez, oasun minan esan genuen, ez ondo dago, eta gu handuta dago. Hau bat ez hori dutatzen. Zazpigarren puntua udaletxearen funtzionamendua eta egungo lankarga, liberazio proposamena eta batzordearen funtzionamendua. Hemen bi kontu ditugu, alde batetik liberazioarena. Orain arte aurreko osoko bilkuretan ere aipatu dugu, ze lankarga zehon, ze behar dauden, ondoko langaretan ze errealidade dagoen, baina batez ere praktikan debako udaletxean zela agirian funtzionatzen, orain momentuan itaz aparte, Aritz Larrañaga eta Itziar Iriza daude bertan 8 orduz baino gehiago, eta hori erregularizatzeko asmoz, eskari bat egin dugu, behin eta berriro, eta azkenengo proposamena da udal gobernuko zinegotzi bat, eguneko liberatzea, Ieko 1.628 euroko soldata garbiarekin izango liatekela urtean 31.404 euro ordi. Orduan horixe. Alde batetik horren alde alabak zaudeten, eman dezuera flubi horik eman, oskatzen dugu eta gero batzordena adosten dugu eman dezuera. Guztara esan gindun, pentsatzen dugu lana hori badagoela, pentsatzen dugu osatuan aldatu biharria da ere, baina suposatzen da gasto oso handia, eta gu esan zuen ezetz. Nosotros sí queremos otra realidad, tenemos la misma, vemos que hay una necesidad y creemos que va a ser conveniente el formalizar la figura de ese liberado al 100%. Nos va a permitir avanzar en proyectos y al final eso va a ser bueno para todos, para mejorar la vida de los de Barra y para desatascar cosas que se nos están cayendo en esa línea, que se nos propuesto. Aldeko bozka? Aurkako bozka? Bigarrenik, prestatu dugu modu orokorrean, komentatu duen beste tokiko gobernu batzordean ere pixkat azaldu zen berez batzordeak ze funtzionamendu daukaten, legearen arabera, arauaren arabera, hala ere orain arte nola funtzionatu izan duten, eta pixkat iruditzen garrantzitsua dela hori formalizatzea. Orduan, proposamen bat daukagu, zalantzarik balego Jorgek ere argitu diezaguke pixkat horren zentzua zein dan, esan bezuet puntutan ze izango nintzateken.
batzordeak publikoak ez izateko izaera mantenduko da. Oda, orain arte dan bezala. Publikoak esan nahi du, eta zuzendu ez badu nahi badu gaizki, edozein pertsona bertaratu aldala osoko bilkura baten bezala. Hau, osoko bilkura bat publikoa da. Batzordea ez da publikoa. Baina, bai da irekia. Batzordeak irekiak izateko izaera mantenduko da. Hortaz, irekia dela esaten dugunean da, ulertzen dugula, partaideak egon daitezkela, baina hori egiteko bide batekin, gonbite batekin, eta ardura hori dagokio batzorde bakoitzeko batzorde buruari. Orduan, oraingo honetan, eta pixkat legea bete arrasteak orduan, filago ibili beharko gara gugeu, txaskenean, gonbidapen horiek formalki egindako dira. Gonbidapen horiek ere dakarte, aktaren eta informazioaren elkartrukatze hori. Beti ere kontuz ze gai dauden eta datu pertsonalak eta babestuz, baina gaur egun praktikan horrela da, legearen arabera, baino ez dago formalizatuta. Orduan ez dago kontrolik hainbat batzordetan, noizbinka dator hau eta niri ez diazue hau bialdu, eta nekak, orduan, pixat hori formalizatu behar dela, orduan. Irakur ditu. Batzordeak publikoak ez izateko izaera mantentzea. Batzordeak irekiak izateko izaera mantentzea. Mantentzea diota denean da, orain arte horrela dalako, Batzordeetan, zinegotziak bakarrekan hartuko dute parte, hori da ofizialki dana. Hor, baina bat egiten diogu eta ulertzen dugu alderdi politikoetakoak eta pixkat ikusita alderdi bakoitzak dituen errekurtsoak eta tamaina ulergarri egitze zaigula alderdia ordezkatuko duen pertsona bat aukeratzea. Hori bai, egin beharko denukena zan, bere egunean hemen adostu gendu bezala, pentsatu ni baldin naiz batzorde bateko buru, eta ordezkari baldin bada nire ordezkoa baldin bada itziak, ni ez baldin bada itzia dator, eta hor normaltasun osoz. Baina nire alderdiko kide bat, edo beste pertsona bat, kiroletarako adibidez eta beste pertsona bat etorreko da gure gu ordezkatzen, jakinarazi beharko litzateke, betiko izango dan, egun bateko gauza dan, pixak guzti hori informazioa zein helarazten zaion, nola helarazten zaion eta orduan. Argi baldin badago, gizarte zerbitzutakora ez dakitzen pertsona etorreko dala, beti bera izango baldin bada, berari helaraziko zaio. Zinegotzi bat baldin bada, agian dator, zure partez ordezko bat, baino informazioa zuri helarazten zaizu berez subtitula bat zaino. Orduan, berez orain antzeko egoera bat zan, baino hori modu ordenatu baten egitea. Gonbidatuena, izango litzateke, lehen ipatu detena, batzordetako deialdiak bakarri batzorde kidei bidainiko zeizkiela, berdin, alderdi batek norbait gonbidatu nahiko balu saio batera, batzorde buruari proposatu beharko lioke, hori ere modu formal baten egin dadin. Interesatzen zaigu pertsona hau etortzea, modu formal baten gero ere egin arazteko. Eta batzordeetan, batzordeetan bozketak esku altxatu zehingo direla. Eskatuko balitz, botu sekretua eta aukerari badagoken ikusten baietz, baino adostua baldin bada. Orduan gure proposamena da, ikusten duzuen bezala, araua gaur egun dagoen bezala mantentzea, baina pixak formalismo horiek hartzea, eta guk espero dugu akats gehiegi ez egitea hasieran, saiatuko gera ondo batez ere partaide gehien dituzten batzorde horietan, lista bat egitea, formalizatzea, galdetzea, zu etorriko zea, ez baldin bat zea, zu norretorriko da, eta pixator informazio base bat egitea, etorkizunean ere, harreman hori udalaren harreman hori herritarrekin eta eragile ezberdinekin, alik eta egokiena izateko. Karpenik edo... Ez, ulertzen dut, zirituko da horrein bezala, eta horko responsabilia o arduradura, behar onartuko dugu zein etorri, beti esaten den normatiba. Hori da. Kontua da, orain arte zegona, ikusita funtzionamendu aldetikan, ez zegoela formalizatua, bixak
osoko bilkuran dano hau batez onartzen bali badegu aurrera bota, eta orduan inoiz gatazkarik balego batzorde batean, pertsona bat entzatu badatorrena gonbiterik gabe, edo adieraztea, hau da, udaletxeko batzorde bada, batzordearen izaera hau eta hau da, partaideak hau dira, eta pentsatu gatazka bategatikan batzorde batera norbait gonbidatzen dezula zuk, eta orduan esaten baina bera noren izainan dator, edo zer esatera, gaur egun horlako gerta daitezke, eiz eta ez dian oikuenak, baina da modu bat horiek ekiditzeko eta araua errespetarazteko. Eta egin bat, zinegotziak janez ardura hori degunok, hori xatan onartean onartzea, eta hori, lan pixka bat gehiago emango dugu hasiera baten, baina ikuste dut teknikari eta batzorde buruen arteko koordinazio txukuna egiten baldin bada, izango da, nire kasuan Jorge idazkariak esan beharko egite batzorde honetan eta honetan norbait konbidatu behar dezue, eta orduan ni gogorarazteko zintzan batzorde honetarako gonbitea, gai hau lantzen dalako, sensiblea dalako, eta bat. Baina hori berez, ingo duguna da, araua betea gaztea eta horren jakinarazpen irmo bat batean. Gero, aktetan ere izango nintzake bertaratuak udal ordezkariak eta besteak hartuko liazke gonbidatzen izan. Azkenean da, dago bezala, baina bakuntza eta bere funtzioa, ikusten da, pentsatu, bostatu nahi dugu eta ematen da. Ni pentsatzen dutena azkenean da ez hitzitzea. Egia da, tipo bat ere izateko ezetor. Baina kontua da, pertsona bat ezin garatu hau batzordea dago eta bertaratu. Ez baldin badakago egiterik ezin da bertaratu. Gufin ibili beharko gara batzorde horietan gonbidapenak ematen. Nahi dugulako parte hartzea handitzea. Baina formalismo hori beti behar da. Bestela, egin beharko genuke bazan, Jorge esaldu zigun bezala, batzordeak izaera bat dute. Egin beharko genuen duplikazio moduko bat, mai bat, pentsatu gizarte zerbitzuetako maila, eta orduan hori bai izango litzateke publiko eta irekia. Hau da, gonbiterik gabe, jendea etorri, eztabaidatu, asamblea moduan erabaki, baina batzorde bat ez da asamblea bat. Hau da, botoa ponderatua ditzen da. Botoa ponderatua da, gure boskak balio du plenoan 6 bezala, PNV-ren boska balio du 3 bezala, Debarren Ahotsarenak 4 bezala, orduan, da hori benetan konsiente izatea, benetan funtzionamendua hori dela. Ze bestela, pentsatu, lehen gertatzen zala baita ere, esaten de, modu anekdotikoan esatea, ni gogoratzen dut, gaztera botan, egoteak kultura batzordean, eztabaida bat eduki, eta han, boskatzen genuen, baina gero, etzan hori inora iatzen. Zer esan nahi du horrek? Benetan araua ondo ezagutzezula bere Jesus Mari, azkenean bazekilako batzordean erabaki horiek zelatzen ziren. Orduan hemen da, argi eta garbi ustea, noski, guk erabakitzen baldin badegu batzordean bosketa bat egitea ikusteko ze iritzi daukan jendeak, gero errespeta dadin, hori dago gure borondationaren esku. Baina hemen onartzen ari geana da, batzordearen izaera zehatza dela legearen arabera. Hau da, ez dela asanblada bat. Asanblada demokratiko bat, nun bakoitzak boska bat duan. Ez da hori. Orduan, da hori formalizatzera. Azkenean nire kezka beti izan da, eta esan da ez galtzea, badago jende oso ezaguna eta ibilidala beti batzordeotan eta entidadiak ere bai, eta hori dakar niretzako bere balioa eta hori aprobetxatik gara. Zalantzai gabe, lehen esan deten analitikan, gure asmoa parte hartzea dela, hori bermatzea, baino bide legala jarretuz, hori zebesterik. Aldeko boska? Lau batez.
sartu digutu, ordenantza fiskalen azkenengo puntu 11 litzateke hori sartu dugu 5. Presiona. Beraz, gaude eskakizuna baino lehen 2 puntu edukiko genituzke, batetik adierazpen instituzionala, eta ondoren patronatuko uda ordezkarien izendapena. Adierazpen instituzionalakin hasiko gara. Adierazpen instituzionala da, Espainiako Zitegi Gorenak Kataluniako prozesu buruz emandako epaiaren aurrean eginikoa. Duela ja zuen abiazten goitu, bozeramaile batzorde genuen, hor lan duen testu bateratu txora berako bat, baina guainikan ez dugu adostu benetan 3 alderdiek sinatuko dugu ez, orduan irakurriko dut, gero bozkatuko dugu eta bozkaren arabera sinatu behar dugu alderdi. Adierazpenak hola esateko, lehenengo puntuan, Debako udalak ziurtatzen du demokraziaren adierazpen baketsua, individuala zein kolektiboa gauzatzea eta herriari hitza ematea ez dela delitua. Hori horrela, urriaren bateko erreferenduma tresna demokratiko eta zilegia izan zela eta Kataluniak bezala Euskal Herriak ere berezkoa dutela etorkizuna erabakitzeko eskubidea. 2. puntua, Debako udalak argi eta garbi adierazten du ezin direla justifikatu Auzitegi Gorenak eta estatuko botere Kataluniako agintari eta gizarte eragilei bizkarreratutako auzia eta ezarritako zigorra. 3. puntua, Debako udalak nabarmentzen du Kataluniako prozesuaren aurkako auziak eta epaiak zuzenbide estatuaren itxuragabetzea dakartela eta ezbaian jartzen dutela Espainiar demokraziaren homologazioa nazioartean. 4. puntua, Debako udalak azpimarratzen du Euskal Herritarrek zuzenean eragiten digula Estatu Espainiarraren erantzun bortitzak, izan ere herrien borondatea demokratiko eta baketsuz erabakitzea mozten bai du, eta arazo politikoari tribunalen indarrez, 195. artikuluaren ezarpenez edo erabakitze eskubidearen alde egiten dutenei, edo nolako neurri bidegabeak ezarriz, irtenbide elkarrezketatu eta negoziatua bilatu ordez eta herriari galdetu beharrean. 5. puntua, Debako udalak estatuko boterei eskatzen die, espetxean dauden preso politikoak berehala asko ditzatela eta era berean erbesteratu politikoen aurkako auzibideak bertan behera utzitzatela. Eta azkenengo puntua, 6. puntua, Debako udalak elkartasuna adierazten die Kataluniako preso eta erbesteratu politikoei, naiz haien etxekoei, hala nola Kataluniako herriari eta erakundei, eta Gipuzkoarrei dei egiten diete, bat egin dezaten herriari hitza ematearen aldeko ekimen baketsuekin, demokraziaren eta askatasunaren alde. Bozkatuko dut, eta bero... Busketa gertatzen den arabera edo beren arabera sinatzen dugu. Debaren hau zabezela bat duzue, normalian hemen kanpo ez dugula hartzen postura bat, eta hartzen dugu beti bakoitza bere botoa eman. Hori, nahi dugu esan hori, gaudea gauzen batzuekin besteakin, baina gure postura beti izan da gauzak egitea, eta bakoitzak dugu bere postura. Adierazpenik edo. Aldeko bozka. Zalantza bat sortzen zait. Zinelaren aldetik, hau da, bozketa aldetik oso interesgarri egiten hori aberazgarria da, baina badazpada prestatu ditugu bi eredu, zinelaren ezberdinekin, honek zer suposatzen du. Jakitagatik zer kustosurik zekan dago eta orduan badaztekin. Postura zan asenditzea, Claro, ez dugu esan abstentzioa baina. Kontua da, sinatzerako orduan, hau da, alderdi bakoitzeko bozeramailea lehen izan ditzateke itzia, Inigo, eta Pedro. Orduan, kasu honetan, zalantza daukat. Ideologia banaka, bakoitzak bere izenean. Pentsatzen dute kasu horretan egokien izango ditzateke. Hirugarren ere duan.
Ezin da, esan alderdiak ondo eskatu duen. Ez, hori da. Horite da zu paretzera zela eta zu egiten badoz. Ja, berezek egin Udaletxe bezala. Vale. Ja. Bezala jarriko dugu udalbatzan gehiago osoz onartuta aldeko 11 bozkari. Eta abstentzioak diari. Hortaz onartuta. Hortaz, azkenengo puntura guaz, patronatuko udal ordezkarien izendapena. A ber, gaizki ulertu bat izan nuan Raimundokin edo zer, kontua da, iraileko plenuan Raimundo portan zaban. Eta ninakan buruan patronatuan eraketa hemen bihartzala eta gero patronatuan zaten amaztaket. Total, iraileko plenuan ezan pasa, orduan patronatuko elkartu ginean eratu genuen, baina benetan ez geunden izendatuta. Orduan errepikatu beharko da eta gaur proposamena da izendatzea. Orduan, patronatuko presidentia Gilen nola dan eta udal ordezkarixak Debarren Hautzatik Ane eta EAJ-tik Inigo eta EAJ-tik zuk izendatzea Inirok eta hau plenuan onartu eta gero patronatuan ja ingo dugu berriro eraketa beharran bezala. Osa da formalizatzaren, berez, pasabiak plenutik, Negatikan nik izendatzen zaituzten. Baina ez dakit dole. Jorge, eso sin behar nola, beste Ez, bozkatu. Bozkatu. Aldeko bozkak. Eta horrela azkeneko puntu izango ditzateke, alde eskeak, badago alde eskeak. Belena da, jarritzea, solicitar información respecto a la contratación de los trabajos de la comunicación de la persona que está así, realmente como está hecho y cuál es su misión. Beriketaren ikusi genuen gabezi oso handia komunikatiboki udalean, eta orduan begiratu genituen aukera ezberdinak, pixkat asesoratzeko komunikatiboki eta pixkat zelan zeuden, batez ere herritarrei begira. Bai, barne mailan, batez ere herritarrei begira, eta horren arabera zerbitzu gisa kontratatzea ikusi izan. Saioa Rodríguez Andueza komunikazioaren ardura hartu den emakumea, Sofia, zer? Saioa Rodríguez. Eta, sartu lanetik fruituak nabariak izan dira, oso Sofiari da lanean, eskerrak ere eman dizkigute, pixkat udalak egitako komunikazio bide berri horiena eta pixkat hori da. Pixkat gabezi hori, lehen dikar ikusten du, pixkat zaiatu ginean, lehen pixkat ateatzen ari gerana eta batez ere udalaren presentzia, zelanketa hemen egiten dian gauza asko eta asko, baitzeiten denuna ez lau, zinegotzien lan hasi da, batzordetan zelan egiten dan, zerabaki hartzen dian, ez baldin badia helarazten, pixkat, herritarrek ez baldin bazizki helarazten, herritarrek egunerokotasunean duten lenguaiarekin, orduan desbirtuatu egiten da erabat, orduan batez ere da, funtzio hori, ze azkenean ulertzen da, erabakiak hartzea ez gain, komunikatzea ere gurean, udala eran. Orduan pixkat behitu genuen enpresek berdinak, eta hauek oso garbi azaldu zituten eta zalantza hundirik ez egiten. Orduan pixkat. Bandera da, zerretik kabotitan eta horretik izan da zinean. Kabotik ez, komunikatu zaizue eta nik neuk esan izan. Nik gauza horrekin bai izan egitela oso argi, zezkenean bestela plenoa bihurtzen da
pixat estenifikazioako gune bat soilik. Gauza komunikatzen dianean, gobernu planak kasu, edo besteak, komunikatu da, nik ulertzen dut, agian ez dugu gutun formal bat egin, edo orduan, nire ustez, zehaztu beharko genuke, eta oso garrantzitsua da, erabiltzen ditugu hitzak zehazki. Zehazkenean asko markatzen du. Ezkenekin ezer eta kanpotik enteratu bera, niri deigarri gainitzezak. Zenik nek komentatu dizuen. Bere lanaz, guz, zerbitzatu gu. Bere lan zehazki. Komentatu dizu, edo. Inertzen dula, persona bat. Eta zegonean, komentatu nun, lanean zegoela, zertarako zan, ez dizut esan, Twitterra daraman, edo Facebooka, baina, bestela, aditzera ematen da, horren komunikazio egiten ez da egon, eta zalantzari gabe egon da, ez da? Kontratatu aurretik edo ondoren? Aurretik eta ondoren. Ez da ere? Niri digarri egitzezat, horako gauzetan, horrelako kontrastea gotea. Si sirve para aclarar, yo tampoco estaba corriente. Es que empecé a ver, es verdad. Sí. Y no, te digo, está trabajando, está haciendo un trabajo, se lo va a hacer muchas explicaciones, pero tampoco sabemos el procedimiento de contratación. No sé si se refiere a la comunicación, Pedro, a esto. Yo no sé cómo es el procedimiento de contratación, si se ha generado la plaza, si no. Hori ez genuen komunikatu hori egia da, zerbitzu ezela akusa. Hori esan dut horretxe. Baina komunikazio... Yo desconocía cómo estaba contratado. Eso sí. Eso el tema es importante. Se nos ha pasado a todos, pues bueno, pero sí es verdad que tenemos ciertos conocimientos. Y por eso se traslada. No es por la herida, ni por levantar frustración, ni por nada. Depende zer esaten da, ezberdina da. Hau da, baldin bada nola kontratatu da. Zerbitzu baten bitartez, dala €5.000 baraino kontratu daixoago bat, ibarekin 18.000 euro. Horixe. Teknikoki horixe da, falta zen informazioa. Primera noticia. Hori da. Ez da bizarra egiteko usteak, ez Ez da bin plenoa, urru bandera ere, joko hartela, bandera, kantzone bai, hartu zen duen gauza bat, eta sartu zen duen, ulertu genuen gaizki, hori bakarrik ginen bandera bat, eta bandera bat, atzian ez dakiz zer dago da. Da, bandera bat, zerretik nahi dugu jakin. Bota, lasai. Guille, esto supone una decisión de crédito, no supone nada de esto, no hay que hacer nada. Lehen partido. Da, komunikazioaren beste kudeak. Gure ustez, komunikaziorako zagon partidaren diruaren optimizazio bat. Hau da, gu egon beharrean, eta itzen da teknikariekin baita ere, gu egon beharrean pentsatzen nola komunikatu dezakegun, nola aiatu jende gehiagoren gana, ordaintzen da pertsona bati horretan espertua dana eta esatizu. Honena da, horrela egitea, ordutegi hauetan. Horre da, publiko gaztearen gana baldin bagoaz. Kasetagunea ez da erabiltzen. Kasetaguneakoa dator, komunikazioa duarekin hitz egiten du, norbaitek harreman nahi baldin badu udaletxearekin adibidez, egunkari batekoa ez da izan, komunikazioa arduradunarekin hitz egiten du, irizpide batzuk daude, hau da, ikusten ez zuen gauzak bideetan bezala, pixkat formalizatzea da, pixkat optimizatzea eta formalizatzea. Hori da, baina aldaketarik ez da. Yo me encuentro un poco despistado, porque como hemos visto antes el trabajo es el administrativo bajo el decreto de alcaldía, y aquí no se presenta en ningún sitio. Es que no sé si hay que presentar el decreto de alcaldía, si tiene que ir por fuera. Ez dakit. Hori entxeretan ez dakit, baina argituko dizugu. Ja, bez bestia da udalaren kontratazioa, baina hau da zerbitzu kontratazioak ere dekretu ez dira? Aprobatu beharko lirateke dekretu dira, sabe? Hau da kontratu txiki bat, kontratu minor bat, behitzen dira, kopuragatik, behitzen den kopuragatik. Pero kontraturik ez dago, Bueno, hori formalizatu hori ez da. Bueno, guk azalduko da. Legalki ez da ezer larria, baina formalizatu da. Eta ezin da kreditu aldaketarik egon, zer bestela premak aprobatu beharko duke, zinezkoa da.
ezinezkoa da, beste norbaitek esan du, lizitazio publiko bat izatea, ez dela behar, populazio txikiago. Arlo legalean, bai egin da, ez da ezer gaizkienik, komunikazio arazo diegun baldin bada, nire gain hartzen eta hori ezak gaizki zuela. Zer da? Bigarrena da, requerimiento de la Diputación discretan eta esan publizionago zailan erten zuela eta interronala nahi betu asan du lehenuan, onartin dugula, beto ezala uztaien eta onartu dugula eta baina hori esa modificación la modificación es un acuerdo de pleno y totalmente pensamos que eso hay que contestar. Esan dut, atzo bazaldu bezala, datak izaten duen bezala, aiatu eta nire lehendabiziko errekerimendu izan zen, ez da horren ningo intentzioen gaberik, aiatu zen hori horrela, nik garaian idazkaria zen ari, Jorge Ansegon laguntzei bezala, idazkariak ere izatzen du. Horren alazai ez da ezer gertatzen, badakigu ere kudeaketa nolakoa zen, baina lasai gatu ditzak eta enakien ez da zer zen. Hemen egin gendun prentxaurreko baten arira eta kasetari batek egindako galderaren arira entzan kontua eta errekerimenduaren berri eta hori batzu ikusi gertu bezala ez dakit zelako oiko edo desoikoa lan errekerimendu horren mota, ez da nuka epe finkorik, baina bai da egia osoko bilkuraren erabakia dela, atzo horren ondorio juridikoak edo pixkate Jorgek argia esandu zituen, orduan hori gu ez goaz ez den kontra, gure postura argi eta garbi dakagu, hala ere bai eta atzo adierazi bezala atentzioa ditzen diguna da, zela egindan, errekerimenduan argi ezapitu ze galezia ditun, horietako bat alegazioena iritzu esat oso digarria, esanpenik behar baldin bada horrek zehar suposatzen duan esanduko dugu. Nire ustez bide bat jorratu beharko genduke horren inguruan, batez ere gaia argitzerako orduan, eragina bandolako, itziako auzo alkatearekin eta juntakidekin landu beharko kontu izan beharko da. Gure modua ez da behintzat pixkat horreko legegintzaldikoa eta harreman mota hori sortzeana erakunde debakuleko erakunde dezentralizatu batekin, eta elkarlana eta pixkat bat aberazten duna beste aberaztuko dula. Orduan, zalantzari gabe, beste ikuspegi bat hau, noski osoko bilkuraren erabakia dela, orduan osoko bilkuran hitz egiten denan arabera, hori aldatzea proposatzen baldin bada, edo horrekin aurrera egitea suposatzen baldin bada, egin arte gula. Gure bete beharrei ez diogu korik egingo, hori bai, dakizun bestela lana badakagu, horren aurretik handoz asko urgentzia askoz gehiagoekin, eta hotara egin. Gainera errekimenduak ez duanez datarik jartzen bada. Egingo dugula, egin behar baldin badugu, hala ere saiatuko gara konteskatuta gauden beste bi alderdiekin ere negoziatzen eta zentzuzkoa danotzeko zentzuzkoa izan aldan irtenbide bat tokatzen. Eta imaginatzen dut hori eztabaidatzeko marko txukuna itziarko batzorde izan dela. Voy a comentar un poco lo que ayer hablamos ayer sobre el gobierno. Yo creo que ahí tenemos una responsabilidad y los que usted más o usted menos es una decisión que estamos haciendo. Un requerimiento de la Diputación Foral de Guipúzcoa que tenemos que cumplir y sí es verdad que se puede abrir el debate de si esta modificación tiene cuento, si el contexto es el mismo, si hay que defenderlo o no, pero tenemos un proceso abierto que creo que hay que mirar. Entonces,
esa línea yo sí pediría pues, esfuerzos en dar a la Diputación lo que pide, que se pronuncie y después estaremos a tiempo de volver a sacar a pleno si veis que esa modificación hay que echar atrás, no, sí. Pero ahora mismo tenemos una labor, un deber, que es eso. Y eso no sé si entra en algún proceso de negociación, es lo que tenemos que hacer. Bueno, hori bai, zaten den negoziazioa ze jarrera eduki horren aurrean. Azkenean, ze ondo suposatzen ditu, baina hartutako erabakiaren aldean, atzo esan dudan ere bai, gure ardura hori bada, gure ardura da. Hori bai, egiten dugula, ikuspegia guri egitea tokatuko zakul lan batena aurreko gobernuaren gaina bandera esan nahi batekin ez gaudela oso ados, baina bueno, egin behar dugula ez dago zalantzarik eta aurrera, beti aurrera. Eta zein horren galdera da, berdina da, zegoen bakoiko akordioa, zein gara eta egitea, gurnatu genuen eta pleno bezala, bakoia ez erabiltzea, ez da propaganda, ez dira zer, egin bilera hura, gure sorpresa zen haiti hor, berten zuen lazo hori, ez kontra hori, gure akordio zan, eta egin genuen bilera hori, eta zuzen zen duen egingo regulazio zen. Primera, zer respetabil dugu akordio municipal hori? Bueno, lehenik eta behin, zatea egia dela, hementxe jakin dugu akordio hori zegoela, eta informazionari gara, baseak tratan dago, da zen ez dago inungo gai horrenetan onartuta, eta orduan mediku informatu zindan horren oinarria, hori horren oinarria, alba animada berri hori lantzeko, herritarren aldik bere garaian jaso genuen pixat udalaren pixat ze jarrera zekan herriarekiko, eta bai da egia, adibidez, horrelako gai politikoek kudeak eta handiagoa ekartzen dutela adierazpen instituzionalarena, eta baina hori iruditzen zaigu, eta hori bai da noski postura politikoa eta eztabaidatu beharrekoa, azkenean dela pixkat benetan ze lanketa egiten den gai hauen inguruan, hau da. Ezer ez jartzea udaletxean herriaren adierazle lanean, bada aseptikoa izatea, hau da, ezer ez. Eta berriz iruditzen zaigu, aiatu berritan, LGTBI aldarrikapenak, berdintasunaren aldeko aldarrikapenak, minbiziaren kontrako aldarrikapenak, nire ustez hor, eta nire ustez, argi izaten den nire ustea dela, imaginatzen den nire taldearen sentsazio orokorra dela, akats handia dela, talde guzti horiei, nik esango duke hemen aldi bakoitzean boskatuko bagen, horietako bat ateratzeko, seguruen hau batez atragosa. Orduan, iruditzen zatena da, markatu aldegu oinarri bat, adibidez, gatazkatsuagoak izan daitezkeen ikur, sentsibilitate politikoak markatzen dituztena baino, egia da. Adibidez, ezberdina da, errefuxiatuen aldeko edo kontrako jarrera bat jartzea, azkenean sentsibilitate politikoa da, eta batek agian esaten du ez gera hortzatzatu behar, azkenean hor kutsu politiko bat badagoelako, baino, eta nik argita garbi, nahiago ez da bai hori ematea, Kataluniako kontu honen arira, irutzezat eskubide kolektiboen aurkako zanpaketa badala, eta hobeto dala ez da behiratzea, ezer ez jarri, ikomo keakinoa pasan da. Zegero guri gertatzen zaigunean, zerbait, nahiko dugu munduko beste leku baten gurekin elkartasuna izatea. Orduan irutzezat, ari beretik doala. Baina hori gehiago da ikuspegi politikoa. Minimo soziali dagokionean, ustez, itziarko kontu honen bezala, horiek nola kudeatu begiratu berri bere. Orduan nahi ditzezat, eta ia konbentzituta nago, lanketa txukun bat egiten baldin badugu, jarria dugu. Sentsibilitate politiko eta sozialak landuko dianean, eztabaidatu egin alda, bozeramaile batzordean, eta beste kasutan bajatzea. Ze iruditzezat, xategarria, bizilagun baten etxean jarri behar izatea, kantzeran aldako, edo deban odolen maien eguna dela. Orduan,
esan gendu bezala, hori itziteko plazaratuko dugu, aukera zabalduko dugu, baina ezer baino lehen informatu behar gara pixkat nun dagoen eta ze erabakiatu zen, ze guk ez dugu ezagutu, eta nola lehenago bai jarrietan eta bai jarri izan ziala gauzak eta odole baiena ere jarri edu hor, eta horre esan ezer gertatu, edo esan ezer esan, eta batean honekin hor konturatu gara, hau zehola, zuek esan da nikenekin, akorde bidezan, orduan ari gara bintzen, nun hartu da. Zuen esan dezu, diskurso politiko bezala hartzen dut. Eskertzen, zi? Baina azkenean, esan dizu, plenoa izaten dela, baina diskurso bezala onartzen dut. Baina gu hartu gendu postura bat, eta ez genuen hartu, hori zen oso gurio, ikusten genuen, ze arazo jarriko du beste taldea nahi badere hori erabili. Adibidez. Eta gara, gu azkenean iso esan dezu, iban dala ematen dezu, esatea ez dala erraza, baina ez da errazena. Zergatik gu azkenean gu esan dira genuen horko jenderi, eta dira hori ematen dut. Hori entatxetatu. Ez asumen. Araudi hori ez da, no? Betatzen baldin badituzu talde horiek? Ni ez dut betatzen, ni betatzen den danari, eta hartu zen dut. Danari asue, ekortzen bada ez dakit. Pensamos, la cosa más radical del mundo, de vos, que quiere poner ahí una bandera, sí, lo digo. Baina, zergatik bestia eraga dugu, eta hori, esaten dut nahi, ez dugu darte, Igual aukera bat esan lehik editzia. Igual denborakin, adibidez, azarban 25 da biolentzian aurkako eguna. Igual aurrez, batokiko gobernatzea da dima edo, igual adostu, abendaren 3 da euskeraren eguna, batak daude egun batzuk igual oso esamundatxoa diana. Igual aurrez adosten badugu, denon artean, hori zehatzeko, ez igual, edo denei ez edo denei bai, baizik, igual... Kalendario bat, azkenean, kalendario bat egiten baldin badegu, eta esaten dugu. LGTBI eguna, odole mailak, kantzer bat, kantzer de mama, ez dakizea, dia no seke, eta pentsatu guk esaten dugula. Dago egun hau, iruditzen zaigula, hori, preso politikoen inguruko zea bat, eta hor, ez dago horrelako agostasunik, edo bai. Pentsatu esaten dugula, egun bat da, ez da hor dagoela ikur babet, bai, lortzen da, ez da lortzen. Baina gintzat, ados gaudenetan, nik esaten dutela da, ze eta Antxolen esan duan aritikan, nola ikur gutxi batzungatikan ukatu ditzazkegunak, nola horien gutxingatikan 180 bat mugatu. Oazen lan gehiago itera, oazen esatera, zertan gaudean, ados gaude ikur honekin? Jarriko dugu ikur politikoa? Ez. Ez dago akordiorik. Zuek araudi gintzen denean, jabe zineten ze ondorio ekarriko zituen? Hau da, denei betatu, esan nahi dut, odele maili bapatian, esan nahi no sabe nada, yo creo, por vuestra opinión, no, a ver, nosotros como institución tenemos otras herramientas para posicionarnos, para hacer públicas posturas, tenemos declaraciones institucionales, somos comunicados, pero lo que, por lo que se tocó esa medida, y corrígeme si no Pedro, es porque estamos pasando una serie de demostraciones en un edificio público pues que a ciertos políticos no les gustaba. Y era precisamente para evitar eso. Nosotros creo que en la Constitución tenemos las herramientas. Podemos echar fuegos artificiales, sacar banderas y ponernos en la camiseta de Bilbao. Pero está claro una cosa que para evitar algunas, pero es que no hay que ver para todas. O sea, no está diciendo, precisamente pero hay otras maneras. Yo creo que esto ya se ha pasado. Si queremos reactivar toda esta polémica de símbolos en el balcón, polémica esatea baino, ni saiatuko nintzen argitzen, bere garaian desadostasuna sortzen zuten simboloen erabileragatik hartutako neurria dela, hau da, ulertzen dugu zein izan zen erabaki horren logika, baina ikusita orain aho batez erabakiak hartzeko proposamena egiten dela, no es una polémica. Estoy proponiendo
¿estamos todos a favor de que haya el lazo contra el cáncer aquí en vez de una vivienda enfrente? Si estamos de acuerdo, ¿por qué no lo vamos a decidir? A ver, nosotros hemos firmado, No me parece y político. estamos de acuerdo en la relación, pero por ejemplo el tema del lazo ya manifestamos que no. Yo ponerlo aquí. Yo creo Porque que pensar que no es nuestra razón, que nosotros no vamos a quitar becar a eso. Horretan arrazoi, gustatu beharko da zer jarri eta zer ez, baina gustatu. Baina ez, araudi bat atera eta teknik bukatu eskubide hori. Zerokitza bat edo... Zurekintzen duten behar egin Hori bat, baina ororen mailera elkartekoen hori ez utziko balkoia bere pankarta jartzen. Baina ez zuek araudi horretan, debatatu duten. Ezin den zer. Etzen duten aukerarik eman, orain ez badaiatzen ari garen. Ez bazen ez badaiatzen. Bana manan, gertatzen denean, ororen mailera gertatzen denean, Si realmente se quiere utilizar el edificio público para ese tipo de declaraciones. nik uste zehazko da izango da. Zerbait, Yo creo que pensar que los demás hacen mucho más cosas sin pensar, sin nada. No, no es simple. Es Son como muy- criterios diferentes. Pues nosotros tenemos un criterio, porque antes veíamos desde la bandera de Escocia hasta la de Venezuela y el ayuntamiento de Dubái. Y hubo gente que no se sentía a gusto, entonces dijimos, ¿cómo hacemos para que esto se haga? Y tuvimos nuestros debates, nuestras discusiones, y se aprobó, y creo que eso hay que respetar. Otra cosa es que ahora vengáis y digáis, tenemos otra idea y vamos a hacerlo, pero nuestra idea y nuestro debate es igual de valioso que vuestro. No, es que parece que y el decir no es lo más fácil, no, el decir no es lo más difícil. El decir sí a todo es lo más fácil. El decir no es lo más difícil. Sí. Nosotros controlas que Nosotros tomamos una decisión y lo único que os digo es a ver si se va a cambiar de postura o se va a seguir. Y si se va a cambiar de postura, pues habrá que quitar un acuerdo plenario. Nada más. Ez edo, da beste akordo plenario bat. Baina ados. baina ni nire iritzi pertsonalez, araudi hori Zertakoan pasatzen, zertakoan pasatzen. Ondorien bat zaude, eta ezetz esan behar dizu. Eta bat zaude. Eta zergatik erabaki dugulako uraketzea, ez erabiltzea ezertintzeko. Eta hori, eta horreateren eztabaidak egon ziren, eta guk ere ez ditzea horre mailarena zer ikusia daka, ez? Gero erabiltzea, ez dakit, zerbait politikoa edo erabiltzeko. Baina, bueno, azkenean, izan zen, erabaki hori, eta nik ustean Pedro, arrazia dauna, esatea ezetz, zu ados zaudin gauza batekin, ez da erresa. Ez da desaferman onartu zen, zehazta. Bueno, pero no tendremos baina zu azkenia zuzenita, eso. Bai, hori bai. Baina, uraketzea eta horrein egitea onda, eskatu duten jenteak, ospatzeko edo korrika pasatu zanean, baita ere, ez da itxita, guztiz itxita, bai, aukera izan du jenteak etortzeko eta adierazteko bere momentuan, baina gero kendu bere. Ikusita eztabaida bat sortzen dula, interesgarria gainera da, badagona zer landua horren atzetikan, aztertuko dugu, nun dagoen erabakita, zein dan, kontuan eukiko dugu, barkamen eskatzen dugu egin genuen bezala, eta publikoki hori hau horrela egin izanagatikan, eta ez komunikatu izanagatikan, eta ez da ezer gertatzen azkenean, gu ere ikasten egia zintzu dian prozedurak eta egiteko moduak, ikusten da bezala, postura ezberdinak daude, ze erabilera, zuk aipatuzu, bi ezberdinak daude, fatxada erabiltzala horietako bat, hor ikusten da, erabaki horren bere garaian logika zein izan zen, onurak eta kalteak, ikusi dira perspektiba eta irizpideen arabera onurak eta kalteak, hortaz, horren arabera gu uste dugu, eta gure gara izango da, eta ez hemen erabakiren bat hartuko dugu eta noskien eztabaidatu, baina pixkat badanketa batekin etorri, seguruenik askoz ere seduktiboagoa izango dana, eta saiatzea beste erabaki bat hartzen. Baina hori da, gure proposamena bitartean,
topatzen dugunean erabaki hori plenoko erabakia dela eta errespetatuko dugu eta egin ditugun akatsak gure gain hartzen ditugu. Ados? Besterik? Nik argitzen bat egin nahiko duke. Lehen nimok esan du akti buruz uste dut abitez da gara guztientzat. Barak esun esoen, pleno grabatzen dira. Horrek esan nahi du aktetan jasotzen dena da erabakia. Eztabaida osoa redaktatzeak ez duzen zuri. Herritan guztiek ikusi da dute, entzun dezakete. Orduan, norbaitek agirre bat eskatzen duenean, alkateak edo beste norbait okupatu badu, bertan dago. Web horrean aurki daiteke. Berriz idatziz baldin bada erantzuna, eskatzen duen norbaitek idatziz, bai jarriako da. Ados. Uste dut kasu hori, aipatzen segituenak, gehienak erantzun zitu ditzez. Bai. Orduan, bertan daude, akta bera da saio osoa. Grabaketa diozu? Bai, sartzen pasan daitenduaneko web horrean ikusiko duzue, glen osoa. Aktekin batera... Horrengoa, orduan, aktak horren dira, eta legeak horrean akatzen dira izateko. Legeak esaten du, grabatzen direnean, bilera, akta jaso behar dira, erabakiak. Baina, diskusio guztiak hitzez hitz daude grabatuak. Sí, pero por lo menos cuando se formula la pregunta y un extracto de la respuesta ha venido bien, que queda sin acta. El vídeo está ahí, pero al final lo que es oficial es el acta. Entonces, no sé, a mí me gustaría que si se hace una pregunta, por lo menos, en este caso Guillén contestó bien, entonces pues que hubiera una mención para esa respuesta. No que esté todo rosario de la discusión, pero... Ez hau nuen gara esorik, eta esan nahi du, asatzeko zergatik horrela. Azkenengo gauza bat justo horrela, azkenekoz jarri genuen kamara, zuen bizkarrez biztatzen zinaten, ez zitzaigun iruditu oso txukuna, gauran jarri dugu, eta seguruenik Jorgenen konkotia biztauko da, eta nire bategia ez, saiatuko gara, oain egia pixar ikusten, saiatuko gara modu batzen jartzen, ere optimoagoa dana, pixar modernizazio horren baduan, jama datorla hasi izan honen berritzea, hori ez da izen goketean da, eta pixkat erabakitzen goazen enean, saiatuko gara ere teknologiei dagozkioten kontu hauek eta batez ere pixkat materialera txukun izan badin. Garrantzitsuena audioa da, baina behin irudiakin jartzen ditugula, saiatuko gara balik eta hoberen egiten eta bilera erdian ez demostu, baina konturatu nahi sportaz ere. Orduan, gehien hitz egiten duna, esan ertzera igual ez da txukunen hau, hori xo, bale? Hortinaren niko dira, ez da? Bai, irumar ez ez dut entzea. Bai, ez da bat egatxegin jalen kontra. Bale, mi esan. Arezpenak izango dugu. Zietu dure dira? Lan moduan, ez dira. Beste laudan moduan egiten dugu, eta esaten dugu gehien osoz, eta jarriko dugu debatu da. Hau bat ez da.